moduan, parte hartzean esteak 3 esparrutan eragitea implikatzen du, eta jardunaldi hauetan 3 esparru horretako esperientziak ekarriko ditugu, intimidadean, eskolan eta herrian hain zuzen be, eta esparru horietan parte hartzean estean zer esan nahi duen, edo nola ulertzen dugun, eta nola egin dezakegun sakontzen saiatuko gara. Orduan, hurrengo protagonistak horretarako intimitatean esteari buruzko hitzaldia edo Alfredo Ibelos eta Txusma Azkonak emango digu. Haurtzaroko lehen etaparen garrantzian zentratuko dira beraien esperientzia kontuan izan da, eta aurkezpenetara joan da, alde batetik Txusma Azkona, magisteritzan diplomatua, haur hezkuntzan zehazki, Pikler pedagogian tituluduna eta Budapest eta Kataluniako esperientziak ezagutu ondoren, Lizarrako Piztiplasta eskola, familiagune eta jolasgunean sortzailea. Itxaso San Martin psikologarekin batera. Beste alde batetik, Alfredo Ibelos filosofiako eta hezkuntza zientzietako doktore europarra dugu, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Psikologia eta Pedagogia Departamentuko irakaslea, Iruñeko udal aurre eskoletako adierazpen tailerren koordinatzailea, 1988 geroztik, eta esan dudan moduan, intimitatean, parte hartzean estearen inguruan arituko dira. Eskerrik asko etortzeagatik, eta hau pizten den bitartean ordenagailua orain dela 15 urte edo daukat, eta ez dut aldatu nahi abiadura motela behar dudalako, ez? Bizitzan eta hori, eta ez orduan, zaio, irekiko dut. Mila esker. Orduan, batez ere aurkeztuko dizuegu, klip batzuk dokumental batetik hartuta, bai? Hau da, Iruñeko udal bi haurreskolatan egindako dokumental bat, ordu bat egiten du, eta, demorarik ez geneukanez, orduan, aukeratu ditugu hainbat klip, batez ere, haurtzaroaren kulturatik abiatuta zuekin komentatzeko. Horrexegatik, badira klip batzuk, eta, presari gabe, esan dudan bezala, orduan aurkeztuko dizkizuegu klipak, lehenengo originala hartuta, eta gero bigarren pixkat komentatuta. Orduan, hasiko gara, eta kenduko diot momentu batean. Eta irekitzen den bitartean, hori. Nola egina dagoen hau? 0 eta urte bitarteko aurrekin egindako dago, eta orduan, Iruñeko bi auzotan egina, alde batetik Mendillorri eta bestean Txantrean. Eta, ikusiko dituzue irudi batzuk, eta urte bateko proiektua izan da. Astero bitan, astean bitan elkartu gara, eta orduan nola egina dago. Badaude prozedura edo batzuk oso importanteak guretzat. Hemen ikusten ari zarete, lehenengo bilera edo elkarrizketa egunero egiten genuen familiekin. Hau ez da bakarrik intimitatean, nire ustez bezala intimitatean kokatuta, eskolan, eta gero ikusiko dugu proiektu politikoa hirian osatutakoa. Orduan, bilera honetan, umeekin atera baino lehen, hainbat gauza komentatzeko, adibidez muikorrak itzali, gero bazera kontenitu, ikusiko duzu bazera bigarren klipean, eta hori, kontenitu pixka bat bazera umeak zuzentzeko eta hori, batez ere jarri atzean, haien atzean, eta orduan, hiria biziko dugu, umearen ikuspuntutik. Horretarako, hezkuntza proiektuaz, edo proiektua izan aparte, da proiektu politikoa eta artistikoa. Arrein azaldu duzuet. Hemen ikusten duzuet, komentatu genien gurasoei, eta hau ez da lehenengoa ateratzen, oso importantea jarraitutasuna izatea proiektu batean. Esan behar dizuet, oso mesedez dut esan, agian ez grabatzeko edo argazkiak ez egiteko aurren irudiak daudelako eta.
Orduan, badago mugimendu artistiko bat, 20. mendean, eginakoa bazera gutxi gora 1960 Frantzian agertu zen, ditzen da situazionismoa, ez dakit entzun duzuen edo, baina da proiektu artistikoa eta politikoa. Orduan, proiektu horretan, batez ere, helduek komentatzen zuten, hiria nola oso zuzenduta dalago eta beti produktibitatea bihurtzen da, eta beti esaten dugu, bueno, joango gara, ez dakit nora. Eta orduan, elkartzen ziren, batez ere larun batean, eta bi kontzeptu, bakarrik oso luzea da, eta sakondu nahi baduzue badago, bueno, bibliografia nahikotxoa eta, ora, nora ezean ibiltzea, dizen zen nora ezean, eta bigarrena diriba ludikoaren kontzeptua. Non, orduan, ateratzea hiria bizitzera helbururik gabe. Orduan, hau proposatu genien familiei ateratzea, eta, aurrek nora joan nahi duten edo ez dute joan nahi. Zira batean, batzuetan, ez duten eskolatik atera nahi. Eta orduan hor, aguantatzen, edo ateratzen ginenean, orduan ez esateko benga, goazen, arrankatzen, ez. Orduan hori, bazera despoterizatzoa, ez? Bazera izango litzateke, beste modu batera izateko. Gero, bizi izaten genuen, orduan, ateraldia, aurrekin, inongo helbururik gabe, eta gero berriro elkartzen ginen, bueltatzen ginenean, orduan, familiekin, osea, gurasoak, kriston arrakasta izan zuen, orduan, etorri ziren, familiak, aita, ama, amonak, aitonak, osabak, izebak, eta bar, osea, izan zen oso potentia. Eta gero komentatzen genuen, bueno, nola izan duzuen, nola sentitu zareten, atera zen noski gaia peligroa, arriskua, erronka, eta, bueno, eta zenbat kontenitu behar garen, ez? Orduan, ikusiko ditugu, txusbarekin batera komentatzeko, hainbat klip, dokumental osoa ikusten ez dugulako. Eta gure indarra hor da, dokumentazioa, eta aztertzeko eta horregatik osatu genuen ordu bateko pelikula bat. Orduan, hasiko gara, bazera klip batzuk, guretzat aukeratu ditugunak importanteak direlako. Hasiko gara, hurrengoa ibil deitzen diogu, bai? Horre, haneren aurkezpenean ere, segituan egiten zaite egiten genitula loturak hemengo irudiekin, eta aipatzen zituzten oinarriko kideek aipatzen zituzten kontu hauetan, ikusi aldugu ere helduok zer rolak eta hartu ditzazkegun gainditzeko helduzentrismoa, bai? Bueno, ikusten duzute, ertz askotatik ikusi ditzazkegun irudiak dira, ezta? Nola bizi duten aurrek hiria, ibiltzea, bai? Nola konektatzen duten herriarekin, espazioarekin. Adibidez, ikusten genuen soinuaren bidez, ezta? Klin, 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 klin. Horrek ematen dituen loturak. Edo, justo neskatxa hau korrik hasten denean, bai? Errepide duntz doala, eta zenolako joera izango genuken helduok. Kontuz! Segituan, bai? Baina pixkat kontentzio horretatik nola aurrek ere nola hartzen duten erantzunkizuna, bai? Neskatxa honek nola mizkatzen duen hau. Helduen jarrera zen izango litzateke. Zikina, bai zikina da, bai? Eta horrek denak ze ondorioak ditu. Hau ikusten ari ginenean eta komentatzen nion Alfredoi orain dela gutxi irakurritako ikerketa bat herri batean gomazko famatua ditugun gomazko parke zoru hauek kendu eta belarrezko zorua ipini zuten eta aurren sistema immunitarioa
igo egin zen. Beraz, badago lotura handia nola bizi dugun natura zikinkeria eta bar, eta gero gure sistema nola indartzen da. Bai? Eta aldiz, helduzentrismo horretatik nola egean babes horretan denbora osoan kontuz. Ez, hau zikina, ez hartu. Beraz, ertz asko ditula, ezta? Urrengo klipean eta hori ikusiko dugu beste eszena bat oso potentia niretzat, nola bizi izaten duten aurrek, eta horren importantean batzuetan, pentsatzen dugu normalean, haurtzaroaren kultura hitz egiten dugunean, galdetzen diegu aurrei, ez? Zer nahi duzu, zer behar duzun, eta hori, eta badakigu bazera konfiantza sortu behar dela, eta hori. Klaro, hemen, 0 eta 3 urte bitarteko aurrei galdetzea alferrik. Berriz, behatzen, modu etnografikoan, orain deitzen da bazen antropologia somatikoarekin, oso importantean nola sentitzen dugun afektatu eta gure gorputzean ere, orduan zer eskatzen diguten benetan. Zer eskatzen diguten hitzik esan gabe, baina hitz egiten duten bazera polisensorialitate moduan, ez? Orduan, ikusiko dugu eta hainbat gauza komentatzeko. Importantena, zenbat argaldu nintzen hauen atzean ibiltzen, ez? Hori da oso importantea, kamerarekin, jarraitzeko hauek eta hori. Horretaz aparte, bai konturatu ginen, importantea oso simbolikoa iruditzen zait. Alde batetik, kamisetak entzean, bi hauek, ez, Martxel eta Oñartz eta hori, orduan nola kentzen dituzte kamisetak, da nire ustez oso simbolikoa askatasuna adierazteko. Eta gero, korrika ies egingo balute bezala helduen gandik. Osea, lehenengo saioetan, nola, zerbait, hau, ikusi dut banik ditikoetan, ez? Bazera adibidez, nola, zerbait egiten dute eta justu bazera helduari begira, aberea baimenduta dago. Orduan, lehenengo saioetan, hau jada bazera asisten proiektua irailean eta bukatu zen ekainean, orduan gutxi gora bera, apilak edo hori, orduan bazegoen bide bat, non aurrek ez dute atzera begiratzen, badakite konfiantza, eta ez da sortzen bezera menpekotasuna. Orduan badakite kriston indarra dutela proiektuan, haiek aurrean. Orduan, korrika egiten dute, nire ustez, bazera, ies egiteko, nola esan, poterearekatik, ez? Orduan, zer eskatzen dute, askatasun hori, eta orduan, nola urrundu, helduen gandik ere. Osea, eta gero, oso importantea nola momentu horretan oso polita, ez? Martxel, ¿dónde estamos? Eta beste, ¿dónde estamos? Eta bestea, no sé, baina ez da importa. Osea, eta gero, igotzen direnean, eskailerek ikusiko duzue, dice, estamos aquí. Osea, ya está, nahikoa da. Osea, hau, helduok ez dugu horrela egiten. Beti kokatu nahi badugu, bazera galera edo sentsazio galera da, bazera txarra, galdu garelako, eta gaizki bizin du, hauek bilatzen dute galtzea. Orduan oso, ondorio politikoa, nola egin hirigintzak, nola, eta egiten ditugun orduan eskolako bideak, bai zuzentzen dute eskolara, baina arriskutsuak ere badira zuzentzen dutelako. Orduan, askoz gehiago pentsatzea hiria labirinto bat izango balitz bezala, bizitzeko, sorpresan, nora ezean, espero ez duguna, eta aurkitzen dituzten bazera bidean, aukera hauek, letxugak, edo kotxeak ikusteko beste ikuspuntu batetik, edo eskailerak, eta hor, nire ustez oso simbolikoa esaten du bazera, kendu nahi zuten arropa osoa, eta negoziatu pixka bat haiekin, grabatzen ari nintzenean, esan ezosteago gero, erakusteko politikoki ere, ez dakit nola lortuko erduan, bakarrik kendu kamisetan. Baina haien, den bazera, nire ustez, biluzik geratzea, beste modu batera bizitzeko. Gorputzarekin eta gorputz indarrarekin iria modu politikoan, eta hau oso potentea iruditu zaidan. Bai,
Ez, goratzen nuen korrika egiten dute guk gaztetan poliziaren gandik korrika ies egiten genuen moduan, ezta? Osea, gorputz bizitza osoarekin, bai? Itxoin pixkatean. Bai, eske, osea, gauza oso potenteak gertatzen dira hor, bai? Aipatu duen moduan nola igotzen dien eta nola bizi duten espazioa goitik. Oain atzo, ean egun erakusten zian Reio Emilian egonda eta hango eskola bat, nola diseinatua dagoen goitik ere ikusteko, bai? Osea, arkitektura aldetik ere pauso handiak eman beharra daude. Eta gero estetik, eta hori ikusten da non gauden galdetzean, helduok joaten gara A puntutik B puntura. Bidean zer gertatzen den edo, bost axola zeigula, bai? Eta bain dela, denboratxo bat irakurtzen nuen, pasadizo bat edo, eta aita amarekin eta seme-alabarekin bazijoan hartua zuten hotel bat bost izarrekoa eta jarduera pila bat zituzten aurrentzat eta ze ondo pasatu behar dugun eta bazijoa zen bidean eta karabana tokatu zitzaien eta aita galdu behar dugu hau eta bestea eta orduen duanarekin eta atzean aurrak galdetu zuen eta hor dagoen gorri hori zer da eta amapolak jarraitu zuten eta berriz gelditu eta hor dagoen beste hori zer da garia eta jarraitu zuten, iritsi zien, egon zien hotelean eta gero bueltan aita galdetu zuen eta zer da ederrena edo gehien gustatu zaizuena eta hor txikiak esan zuen amapolak eta garia. Osea, garrantzia eman behar zaio prozesuari, bideari, bai? Ez horren beste atik bera doan horri. Esan beharra dago, goiko aldean betiko haur parkea dagoela, ezta? Ez dakite aukera izango dugun aurreago badugu beste estatitxo bat. Aurrek nun dute interesa? Urbanistikoki zer behar dute aurrek? Zein da beraien erronka beharra asetzeko ditugun elementuak? Zen aur parkeak lauak dira. Aur parkeak baituzte aurrak batzuetan helduok sartu behar dugu aurra zaguan ibiltzeko. Beraiek bakarrik ezin dute igo. Osea, dependentzia sortzen da. Zertarako nahi dugu hori dena. Eta hemen ikusten dugu, gero hanek komentatzen zuen, ze egozentrismoan daudela aurrak ezta, hori da oso sartuta duguna. Eta ikusten dugu behira, egozentrismoa nola gainditzen duten, ezta? Bai, nik hainbat gauza ere aipatuko nituzke bat. Hau da, leku debekatuta dago, debekatua ez? Osea da, lorategi bat, eta ez dago pentsatuta aurrentzat izateko edo helduak, ez? Hori izateko baizik eta da lorategi adornatzeko hiria Iruñan eta Txantreako hiri auzoan, ez? Orduan, eta horrexegatik badago, daude goma hauek, erregatzeko eta. Orduan, hor badago oihu handi bat. Zergatik leku debekatuak hiri komunetan, ez? Osan nahi dut, edo leku komunetan. Orduan, birpentsatzeko hiria. Eta orduan, ez leku batzuk jolasteko, eta beste leku batzuk izateko, beste leku batzuk ikusteko estetikoki edo paisaia bezala, ez? Aurren kulturatik, leku guztietan izan nahi dugu, aukerak ematen dizkigutelako, ez? Leku ezberdinek, erronka motrizak aurkitzeko. Eta gero, bizi izaten dute, hau importantea, talde bezala. Oso,
ni grabatu nituen gutxi gora bera 2 haurreskolatan, eta hori 100 ordu. Eta gero edizioa egiteko bakarrik ordu batean, ez? Eta oso irudi edo eszena gutxi ume batekin. Osea, elkarrekin egon nahi dute, ulertzen dutenean, ez dakit nork aipatu duen lehenago eta hori, orduan talde komunitarioa. Ez zait hainbeste gustatzen orain momentu honetan, baina hori da beste hausnarketa bat komunitario hitza. Ez zait gustatzen. Hausnarketa filosofikoa eta beste momentu batean komentatu dezakegu, ez? Ze non dauden mugak ere komunitarioan. Baina importantea, nola modu komunean bizi izaten duten, hiria, eta esan duen bezala, gero ikusiko duzue, goian dago parke estereotipatu bat, kautxoarekin. Orduan, usten dute, esanez, hori horrek ez du balio, guretzat, eta hori baizik eta hor badago aldapa eta hor erronka. Orduan, badaude hor gauza batzuk importanteak esateko politikoei, arkitektuei eta hori, importanteak aldapak, importanteak leku pixka basatiagoak, ez domestikakoa dagoak edo ezituagoak, baizik eta gero oso testurizatuak, non zapalak ez diren lekuak eta hori. Orduan hori oso importantea iruditzen zaigu proiektu honetan, eta entzuten badiegu, gorputzarekin, ez dut esan nahi dugu hau, baina bizitzen esperientzian, orduan hori importantea nola eta nondik entzuten diegun aurrak, hori importantea. Eta hor, ezin dugu ahaztu helduok ditugun beldurrak ere, horrelako egoeratan. Norbaitek pentsatu du, eta gero erortzen bali bada, eta orduan seguruak, eta udalak, eta ez dakiz zer, eta bai, egia da, baina hori ere kaso egin barko diogu, bai? Hurrengo eszena ere oso bitxia da, osea, ni dokumentalista bezala, gionizatuko banu, ez da ateratzen, osea, hain perfektua. Ez dago, naiz eta ezin itxi, gionizatua, osea, aurra askatasun osoa joaten ziren leku batetik bestera, eta, klaro, hau da galdena grabatuta kamera batekin, ez? Orduan izaten du, eta aur batzuk joaten ziren beste leku batetik bestera, osea, eta nik kamera batekin aukeratzen nuen nora joan. Eta orduan, gero kontatzen, galdu duzu, baina ezin dugu, galdu duzu, porque sartu dira, osasun etxera pediatrak ikustera, eta igogailuan idan dira, gora bera, osasun etxeetan eta hori. Eta, ikusiko duguna, momentu horretan, baten batzuk baziren hemen, eta beste batzuk badago ondoan, ezagutzen baduzu egin ez duzu etxantrean, baina justu badago osasun etxea, eta beste batzuk baziren, omen ziren, igogailuan gora bera, hori, bakarrik, nahi zuten bakarrik. Eta hori ere, esan duen bezala, bekatuta dagoen, hor bilatzen duten zirrikitu bat, haien kultura adierazteko eta eskatzeko. Eta, hau da, egun batean, gertatu zena. Hemen badaude gauza oso importantiak, ez? Alde batetik, haiek ez dut ezberdintzen leku komunak eta leku intimoak, ez? Beste modu batera esan da, nahiz eta, badago eztabaida ere importantea publiko-pribatua, baizik eta, haiek hirian dagoen guztia erabiltzen dute, eta, segurazki, ezen gertatu, baina oso polita izango izateke, ateak irekitzea, familien dengandik, eta orduan sartzea hirietan. Bai sartu ziren, eta hori kanpoan utzi nuen, azkenean aukeratu behar da, baina sartu zuen, bakizu xantrean badaude baratz batzuk, eta orduan sartu ziren barkatu baratza batera, baratz pribatu batera, eta orduan hor geratu zen, baina inor ez zen agertu agian etxetikat, ez? Orduan, gero, importantea proiektu honetan, klaro, dendari marabilloso honekin, oso erraza izan zen, ez?
ez aukeratua, baizik eta gainera euskalduna, bueno, dena sartzen zen. Eta gero nola modu simbolikoan jolasten den aurrekin eta, ez? Zure dirua, non dago, eta orduan interkambio horretan, eta orduan oso interesgarria. Eta beste gauza bat, ez dauden aurrendako pertsona arrotzak. Baizik eta aukera izateko lagunak. Eta gure kulturatik, no hables con extraños, no? Batzuetan gure komunitatean horregatik ezai gustatzen, sortzen dugu zera leku bat, eta kanpoan dagoena ez da existitzen edo etxaiak diren, edo pixka bat kontuan hartzeko. Eta orduan, aurrek bilatzen dituzten harremanak oso anitzak eta aurreiritzi gabe. Eta horregatik, sortu ziren hauek, baina beste batzuk ere bai, badago beste estena batzuk, plazako agurekin hitz egiten. Modetzen dira, eta orduan, badaude arriskuak eta sortu ziren, eta gero komentatu genuen gurasoekin eta hori, goxokiak ematen dizkieten, zera amon aitonek, edo aiton batzuek, goxokiak ematen dizkiete, gustatzen zaielako. Eta hor, sortzen diren arrisku batzuk, baina importantea dira bizitzea. Eta estena horretan ez, nola, hau da jolas marabilloso bat, non sortzen den hiria, ez da beharrezkoa raiuela bat montatzea eta hori, eta nola esaten diote dendariari nola garbitu kristala eta bar, ez? Berriz ere egozentrismoen horrekin, nola itxaso gelditu dan bere izozki edo goxokirik gabe, eta lagunak esan dio, eske itxasok ere nahi du, bai? Elkarkidetasun hori ere txiki-txikitatik ikusten da eta bizi da, bai? Bai, putzu ez da? Ez, autoak. Autoak. Hainbeste gauza ikusten ditugu ere. Hau prestatzen ari ginela, eta egia da, esaten genuen, eske haurtzarren kultura aurrak dauden edozein egoeratan aurkitu dezakegu, bai? Eta hemen oso esanguratsua da guretzat, ari gara eskatzen autorik gabeko espazioak eta ziurtasun aldetik eta hori pixkat lantzea, hirigintzaren ikuspegitik, baina aurrek ere nola buelta ematen dioten eta autoak dauden espazioetan nola aurkitzen dituzten beste jolas, modu, bide desberdinak, bai? Ikusten hau momentu batean, berriz hartu eta ahora pasatzen duela, ezta? Helduon jarrera, zen izango litzateke. Txikina, kaka, bidea kaka, ez hartu. Denbora osoan ari gara mugak jartzen kontutan hartu gabe hainbat behar, bai? Eta sensorialki, badugu behar aprobatzekoarena, bai? Eta helduoi kaso batzuetan ere gertatzen zaigu. Pikatzen du, baina behar dut, jakin probatu, bai? Joango niz pixka bat atzera, komentatu dudana lehen, aurra zurrupatzen duenean autoaren euria, orduan hau debekatuta dago. Segurazki helduak esan dugu, ez egin hori, zikinkeriat. Orduan, importantea, egiten du bat, baina bere begirada, ikusten duzuen bezala, jarraitzen badugu pixka bat, ez du begiratzen helduari, ez dio begiratzen. Eta oso importantea berriro, konfiantza, berriro, ez da sortzen lehenengo egunean badide, ateratzen dira, eta badute ohitura txikitatik,
esatea, joan gara erostera, joan gara ludotekara, joan gara parkera, joan gara tal. Orduan hemen eskatzen genien familiei, ez dut komentatu, baina isilik egotea. Kosta egiten zaigu, baina isiltasunak ematen du aukera beste potentzia batzuk ateratzeko. Eta orduan hori aurrek errekonozitzen dutenean, isiltasunean, eta badakite haiek erabaki dezakete, orduan ez diote begiratzenea baimenduta dagoen ala ez. Hori importantea iruditzen zai. Gero, esan dizuean bezala, bi alditan, astean bitan atera ginen. Eta erabaki genuen, ateratzea bai ala bai, astelehenetan ostiraletan, bai ala bai, eta ez eguraldiaren arabera. Eta hori importantea da gure hiria, da testuinguruia, Iruñan eskerrak, hemen zer Euskal Herrian gertatzen bezala euria ari du, eta orduan, edo batzuetan neguan, edo izotza, edo kriston hotza, eta orduan importantea bizitzea hiria, aro guztietan dagoen bezala. Eta hori ikusten duzu zera familiak eta hori, irutik pargoekin, esaita deratzen momentu honetan. Eta orduan, importantea nola bizitzaten dute askatasun horrekin, ez? Eta txusbak esan duen bezala, guriz buzutik, askatuko ditugu bazera eremuak autorik gabe, eta berriz hemen, autoak jolas bihurtu. Orduan agian, eskatu behar ditugu, buelta eman da, badaki zaila da, baina zen ez, eskatu ditugu autoak, baina modu batera izateko, haiek erabiltzeko, ez? Eta niri oso ongi etorri zitzaidan bazera hortik aurrera ja usten nuen aparkatuta nire autoa hor haiek garbitu dezaten, ez? Eta oso orduan eramaten nuen ja etxera garbituta. Explotación de niños. Ja badaki, baina bueno, den trukea. Eta hori, eta bueno, atera zen, esan duen bezala, neska hori nola ez dauka kaputxarik, eta orduan, ordu bat izan eta gero, euripean, dena bustita. Orduan hor, klaro, atera ziren gaiak katarroak, zeregin eta tal, eta orduan negoziatu gurasoekin, gero aldatzen genien batzera arropaz eta hori, baina, badago eskubidea bustitzeko, zentzu guztietan, ez? Orduan, hori ere, importantea nola izan den proiektu bat, familiekin batera eraldatzeko familiako intimitateko ohiturak. Badugu, badugu esaldi bat gure artean erabiltzen dugula, ez dago eguraldi txarrik arropak desaproposa baino. Hau askotan formakuntzetan eta aipatzen dugu. Suedian eskoletan derrigortuta daude patiora ateratzea, ez balin bada -5 bera jaisten temperatura. Hemen eskola askotan ikusten ditut hezitzaileak, irakasleak, eta hor, hezitzaile irakasle izenarekin, non, hodei pare bat ikusten ditut, haize pixka bat dabil, ez gara aterako. Jakin badakigunean beharrezkoa dutela arnastea, izetzea, bai? Baina nada eta guztiz, importanteagoa da matematiketan 20 biderketa egitea kanporateatzea baino. Eta hor lotu ahalko genuke jolasari ematen zaion garrantzia ala ez. Zen lehen aipatu ditugu ere nola herrietan ere leku askotan plazetan eta baloiakin debekatua jolastea, bestearekin debekatua jolastea, ezin da egin, eta behin edo beste ikusi dugu. Horrelako kartelen ondoan margotua. Pues nos drogamos. Dena debekatu ondoren, alzenean bida, tori, bai? Agian azken klipa du beste bat eta hori, baina, esan dugu ailegatzen ganerarako ez, zera orduan.
azkena uste dut denborarengatik. Baitu beste... Bai, baina azkena gaur. Osea, 11 eta 25 direlako, orduan, bukatuko dugu 11:30 goze naizelako. Orduan, beti goze naiz, baina orain gehiago. Orduan jazta, osea, nire ustez adibideak ez dira anekdotikoak, baizik eta, bueno, eta utzi ditugu, bueno, kanpoan baten batzuk. Orduan, azkena hau da. Gaur. Aipatzeko. Alde batetik, Txusmak esan duen bezala, hor badago parkea, eta berriz agiek aukeratzen dute, bazera hemen badago potxingoa edo putzua, Zuhaitzaren ondoan, ez? Eta orduan, ondorio bat da parke gutxiago eta potxingo gehiago indian, ez? Eta orduan, askoz merkeagoa gainera, eta orduan badago dirua, esaten du, ez dago diruri, hor dago modu bat aurresteko eta beste gauza batzuekin bazera ibiltzeko eta hori. Gero, hor dago eztabaida, osea, hiria garbia izan behar da, eta orduan esaten dugu ez da egokia zikina dagoelako, aurrek, zaborra, aukera ere bihurtu, ez? Esan ez, da, kentzeko eta zer aurkitzen duten, eta orduan, tesoroak eta altxorrak izango balira bezala, putzu batean aurkitzea paperak, eta gu deitzen diegu, zaborra, egiten dute bilduma. Eta, importantea esan ez orduan, behar ditugu potxingoa zikinak, ez garbiak. Eta hori ere, eztabaidatzeko nahi baduzue, baina aurrek ez dute ikusten arazori, baizik eta aukera konpartitzeko aukitzen dutena bapatian eta. Eta gero, bukatzeko, hau egiten duten bitartean, gero, hemendik aurrera, erosi genituen katiuskak eta gauza horiek ez, baina, momentuan agertzen da, eta ikusi duzue non dauden gurasoak, amak eta aitak hor, eta, nola komentatu zuten gero, zenbat kosta zitzaien aguantatzea, oin guztiak ikusi zituztenean eta hori, eta, esfortzua ahalegina eskatu genien eta nola sartu ziren gurasoak jokoan ere, importantea eta berriro komunitarioarena, eta hor daude, ikuste duzu bazera besoak gurutzatuta esan ezai, eta nola oso jatorra, abak esan duen ja ezin dut aguantatu, ez da ekit, bueltatukote naizen, ona naiz bazera proiektu honetarako, banago sufritzen eta hori, eta importantea ere bazera elkarrizketa sortzea, esperientzia eta gero, eta importantea bazera este horian geratzea baizik eta aurrekin, seme-alabekin batera eskaintzea beste esperientzia batzuk ezberdinak familian bizitatuakoak, gorputzak eraldatzeko. Eta importantea ez lortzea, aguantatzea, ez aguantatzea, baizik eta bizitzea sufrimendu puntu hori prozesuan akonpainatuta gure hitzekin, gure gorputzarekin, gure esperientzarekin, edo kafetxo bat hartzen, hori ere importantea. Eta honekin. Bakarrik baldin bada aur parkea divertitzeko ikusten da benetan non dagoen divertitzeko gunea. Eta esperientzia benetan bizitzeko gunea. Eta jarraitu halko genuke baina tira. Mila esker. Mila esker. Mila esker, ikusmen modua ona ekartzeagatik. Ez dakit publikoan artean galderaren bat sortu dan. Niri bestela sortu jat, niko eta ikusten da, hor gurasuen rola klabea dela, eta pedagogia lan handixain bidala, niri etortzat burura ludoteka baten patin leiken filosofia horren parte hartzerekin, nun ikasten da pedagogia lan hori, guraso horrekin. Esperientziatik, gero eta gehiago pentsatzen dut, askoz gutxiago hitz egitea, gero beharrezkoa da, baina esperientzia
bizi eta gero. Osea, gero eta gehiago ikusten dut oraingo gurasoekin eskatzen dutenean zerbait edo galdetzen dutenean hitzek ez badute aurkitzen gorpuztean ez du balio. Orduan, importantea aurren kultura, entzute aurrei, rollo hori, ez? Haurtzarraren kultura eta orduan utzi behar dugu askatasuna eta hori, ez. Eskaini esperientzia, eta orduan esperientzia bizi izaten duzunean, orduan baduzu gorputza astindua edo oso mugitua, eta hortik afektu horrekin orduan hitz eginen dugu. Bestela nire ustez ez dugu ezer eraldatzen. Orduan, edo haurtzarraren kulturak astintzen zaigun esperientzian, edo ez du merezi. Gogorarazten dit, parke eraldaketaren liburuzkan, aipatzen dugula parke eraldaketa batean aurrekin aritzeaz gain, aritu beharra dugula instituzioarekin eta gurasoekin ere. Beharrezkoa da, hau bizipenetik ere lantzea haiekin, bestela ez dugu sortzen atxikimendurik haurtzaroen kulturarekiko. Eta beharrezkoa da pedagogia hori egitea atxikimendu hori ere lortzeko. Esker. Beste galderen bat? Beldurren inguruan baldin bada ez, Bueno, ez da galdera da zeo zer pentsa dutena, honi den dana ikeitzeko aldera. Igual, eragin eukin aldagoela bai, gizarte normatibo guzti honetan guk helduok ez itzai irakasle guraso eukin aldogun presioa epaituak izateraku, epaituak izatea gure seme alabak eta igual hortik tiraka ez dutzagu izten hori eiken. Azkenen gu edeko guzelako beldur asko kanpo begirada horretatik zelan ikusi leiken hori ez. Orduan horrek be askatze aldera eta gure poterea galtze aldera hausnarketa behin barko dugula ze bilurdeko guzen guk epaituak izatera eta guztiak. Bai, aipatu du Ikarek Plistiplasta familia gunea da. Eta kai hau asko ateatzen da. Bai? Inguruko guztiek egiten dute edo presioa egiten digute eta gure lana da ahalduntzea gurasoak ere bide horretan jarraitzeko. Eraldaketa bidean jarraitzeko. Horregatik berriz, orain aipatu dugun ez da, elkartzea gurasoekin eta hasiera-hasieratik bilera bat zuten, hainbat kontu aipatzen ziren, mugikorra ez hitz egin, ez eragin, tal, eta horrek denak ze eragina duen gero zu alduntzean jarraitzeko bide horretan, bai? Alfredok kontatu dezake, baina nola gurasoak ondoren gelditzen ziren astebukaeratan paseatzea joateko. Baina paseatzea modu honetan. Ez ara joan behar dugu eta orduan bidean ez dugu deus. Ez modu honetan pentsatu dezaket bide horretan beste inguruko auzoko familia batzuk ikusiko zituztela, hola, oiek, zeroa, eta baina zu aldunduta baldin bazaude prozesu hori egin duzulako, jazta, bai? Eta agian eredu izan zaitezke besteentzat ere, bai? Bale, ez badaue galdera gehiago, atxedeneko tartetxo bat hartuko dugu, 11:30 pasatxo eta 12etan berri ekingo dutau bigarren satisakin. Bakarrik, Alfredo, ez dakizuri, oin arte amorratzen ninduen pila bat ikustea latak, botata, kotxezik eta latak eta McDonaldseko kartuzko kutxa horiek, kotxean bertan bat jan eta botata. Oin begira aldatu barko nuke akaso.
O izan da ironia puntu bat, o... Era bat ados. Bale, kafetxua eta jateko zeo zer dago kanpoan, eta 12etan berrekin gozo asuntoe, bale?